Francis amala urteko nerabea da. Institutuan ez du lagunik eta jazarria da. Egun batean, Jessica izeneko neska bat ezagutzen du. Lagun onak egiten dira. Jessica ez da besteak bezalakoa, zerbait berezia dauka. Francisek lagun berriak egiten ditu. Handik momentu guztietan defendatuko du Francis. Ez da jazarria izango. Rolanek Jessicari lagunduko dio. Ez da desberdin sentituko gehiago. Nerabek gorabera asko sufritzen dituzte. Kasu hontan Francisen ikaskide batek goraberak edukitzen ditu. Zer dauka Jessicak? Zergatik da desberdina? Mila galdera eta mila erantzun ipuin honetan.